Totes les dones d'aquesta casa són filles del vi. Sí, filla, el mulet és el nostre pare, el nostre avi, el nostre besavi, el nostre engendrador. El sot guiarà. I vosaltres acompanyeu-lo, seguint el so. Sí que puc! Una força dins meu m'empeny! Com deu ser la draga? On s'amaga? Com puc arribar al seu foc? Ikisiren jaunak dio, suaren inguruan ematen gaira, eta deagruari deitzen diogula. Aker itxura duen deagruari. Egia da, du, akerra gurtzen duela. Bera baita. Ikisiren sorgin zaharrek, neska gaztetxoak akelarretara kartzen dituztela. Deagruaren aintziren ematen duztela, eta deagruak begia seinale bat iten diotela. Gautik aintzina, neska gaztuak bihurtzen omen die. Hau da ba, ikisiren. Txirrizti, mirrizti, gerren aplat, olio zopak ikili xalda urru, edan edo klik, ikimili kilikli. Tartutako korputzekin iten duela pozoin hau. Luzian karagarria da, ez da egia. Egia den bakarra da, dutako batzu, landarekin.